dizueke hau da evangelista, lau evangelio dira idatziak, San Juan plaza, San Juan Zaleak. Ez San Juan Bautista. Jesus bataiatu zuen eta Salmena geran, Santa Eukariaren ordez, jarriko diogu San Juanen ermita. Bertsoen bidez bakizuen berriz, beraren bizitza, Antxonek esplikatuko bizuten, zeo zer, eta garai batean, udaletxeko bilarak eta udanak hemen eiken honen ziren. Hau dutzen lehen bizikotako eliza. Doainen ere, baserri baten ere bai gordeta, gurutze urak, azkorteko gurutzea oso famatu da, oso kuna. Santa Lucia Eskurikoa eta Santa Eukaria erdikoa. Jantzia ere, baina artea zuten nahi naiz, ez tendentzian gauza hori, baina hau, badirudi, jantzi, movimentu ondiko jantzi zea, eta mordoio xamarra edo zea dela, baina horretik da, bere, San Juan, eta bere etxean eukizuen. Eta gizon hori hiltzanean bere emazteak guandi bizida, esan zion bere tokia ez da nire etxea, baizik, hau da.